Eta gero inguru honetan kontrabando honitz egin izan du da, eta hola, ez? Hemen, hasi eskurretik handoke edo laizetik hasi eta urepel, aldude, esnasu. Dela, mu guzien, baliozun guzia, joaten zen kontrabandura. Ontzen guzia. Alfergantza bali mazen da, kaleko minutu ditzen mugitzen. Basarriko jendia, dena. Eta ze garraiatzen zen? Ekartzen zen, ni zuzautu kubierta. Zautu, enez aliotu kubiertak hartzen. Nio, justua, enez aliotu, gaineko dena. Kubiertak hartzen mentzuten, menezpentzen kubiertik, Espainian zen kubiertik. Eta ekartzen zen frantzitik kontrabandu. Ni minio, amarrota zaharra guk haitu dire kubiertak hartzen, lan oso gogorra mentzen. Gero hasi zen, hori, beizarrak, gerro onduan handikatzen zuten, espezera eragirik hemen. Hemengo erran jauskero ditu izan hau. Torzen ziren frantzitik behiak. Eta torzen ziren nitz, gehiena torzen ziren hemendik, bertiztik. Saratik, Molunbo da baserri bat, eta hortik bertizera. Eta saran eskartzen zuzten behiak, eta behikin zen nekatu. Eta igual bertizeko sasi hortan eroitzen ziren, nekatuta. Eta holoko botelio bat hartu eranazi, klak, eta behiak zen untzamanio bat, alditu gabe. Lemizien gogorra zen, oso gogorra, lemizien. Gero, azten zuen bizi bat, igual da, elurra ibadut, orma ibadut, eta igual da, saka ibadut, eta iluna eta ilargi gabe behar joaten zera. Azten zuen bizi bat, ez duz usten ura. Guk egazte ginen, 30 euro. Zera, muaretik, zandoko mugera, 30 euro. Baina, egin guzti balen pasaduta, 40 peseta segazten zen, zozi duro. Eta, nuen gainago behar zen. Etzen nuen lanik, iratu jemazin mendira. Irati bakarrik zen lana, etzen lesakik, etzen leizik, etzen bedako fabrikik, etzen nio fabrikik, Espezen nio ere. Espezen nio ere. Iratira edo frantzira edo kontrabandura.